Egunon guztioi. Duela hilabete batzuk, konbentzitu nindutenean, gaur hemen izlari egoteko, konbentzitu ninduenari ulertu nion, e-mailen gatik eta telefono elkarrizketan gatik, nire gaurko gaia izango zela Euskal Kultura interneten, Euskal Kultura zarean. Handik hilabete batzutara ikusi nuen egitarauan, egitarau ofizialean gaia zela Euskal Kultura ingurune digitalean. Eta horrek zalantzak sortu zizkidan eta arazoak ere bainik ordurako banituen gauza batzuk pentsatuak eta bar. Eta ze ingurune digitala gauza asko da. Idazle batek idazten du ordenagailuan, erabiltzen ditu zuzentzaile automatikoak, idazten dituen gauzak e-mailez bialtzen dizkie bere lagunei, editoriari eta bar, ezta. Hori dena bada ingurune digitala. Sentitzen dut, baina ni gaur bakarrik itzengo dut internetez eta publikoan denon eskura dagoen sarean Euskal Kulturak ze presentzia duen. Parentesi txiki bat aurretik, abisatzen dizuen ni kulturaren aski ikuspegi murritza edo zurruna dudala. Niretzat gastronomia, edo eskolaritza, edo paisaia, ez dira kultura. Bozento taldeko egunkarietan, zezenketen kronikak ere kultur orrialdetan ateratzen dira. Aurreko astean, Euskal Irratean entzun nuen, elkarrizketa batean, nekazaritza ere Euskal Kulturaren partea dela. Nik ez dut horrela sentitzen, eta esango ditudan gauzak, esango ditut kulturaren, bueno, oso ikuspegi tradizional eta zurrun batetik. Beraz, ze presentzia dauka Euskal Kulturak interneten? Presente ote dago sarean Euskal Kultura. Internet euskarri bezala tratatuko dut batez ere, edukien euskarria, nola baita esateko, eta nik sare horren erabiltzaile bezala dudan esperientzian oinarrituta. Hiru esparru bereziko nituzkenik, aurrenik, lehen esparrua da kultur edukiak berak. Hau da, ba, literatura zari bagara, liburu bat interneten egoteaz. Musika zari bagara, ba, disko bat edo kantu bat interneten egoteaz, bertsolaritza saio bat, eta bar. Horri deitzen dion nik kultur edukia zarean egotea. Bigarrena, datu baseak, direktorioak, aurkibideak, ez dakit nola deitu, baina azken funtsean, da kultur edukiei, sorkuntzei eta kultur sortzailei buruzko informazioa ematen duten webguneak, baliabideak, datu baseak, eta bar. Eta hirugarren esparrua da, nik promozioa edo publizitatea deitzen dudana. Beste batzuk, beste modu batera deitzen diote, batez ere sare sozialetan asko egiten dena, ez da? Iragarri, alako gauza dago bihar, edo alako gauza atera da, eta bar. Ni azken hiru horretaz, ez naiz, hirugarren horretaz, ez naiz mintzatuko ni. Beste kontu bat, espero dut, beste prebietan artean, azkena izatea, ez ditut datu asko emango, ez dut katalogo moduko datu asko emango, izugarria dalako kopurua, batzuk bai, demora faltagatik eta almen faltagatik ere, aitortu behar dut, saiatuko nahi zalako erradiografia bat egiten, nire iritzi orokorrarekin edo nire iritzi batzuekin. Hori bai, etengabe egongo da, nola baiteko niretzat, importantea den ikuspegi historiko bat. Hau da, ez bakarrik une honetan zer dagoen, baizik duela, eman zaun bost, hamar urte, zertzegoen, ustez, referentzia bezala hartu behar da. Eta baita ere, etorkizunean bost, hamar urte barru, zer egotea eta nola egotea nahiko genukeen. Beraz, lehen esparrua, kultur edukiena. Nik duela, aspaldi, orduan ere ez nintzen gazte, duela ma bost urte,
esaten duen interneten kultura edukiak baituta zeudela. Behar bada termino fuertegia da. Garai hartan hala sentitu nuen, orain baitu behintzat gauza asko eta asko ez dira ez daude interneten. Batzutan nahita ez direlako ipini nahi, eta hor bai da nola baiteko baik eta zentzua eukidezake horrek. Beste batzutan diru faltaz, adore faltaz, denbora faltaz, edo besterik gabe ez direlako ipintzen. Horretarako nahikoa da prentsa irakurtzea. Nik aste honetan ariketa egin dut, goizero berria irakurtzen nuen bitartean, ea bertan aipatzen ziren kultura edukietatik zenbat zeuden interneten eskuragai, entzuteko, irakurtzeko, gozatzeko. Gauza bera, aste honetako argiarekin, bai kultura orrialdetan, bai agendako ekitaldietan, eta ba. Nik egin dudan begiz jotako neurketa horren emaitza, eta guztiz modu impresionista batean, esan nuke 1/5 edo iritsiko ote den zalantza. Matematika asko irutuko zaio. Baina esan edo normalean impresioa, daukagun impresioa dela, desente gehiago dagoela, ezta. Edukiak, oza, kultura edukiak, nik esango nuke 1/5 bueltan da bilela. Beraz, esaten denean, beste topiko bat, interneten dena dago. Ez. Interneten ez dago, ez da... Hau ere. Behar bada, zeda ardare eskua. Behar bada azken 4-5 urteetan euskal kulturaren alorrean gehien aldatu dan esparrua musikarena izan da. Euskal azkeneko 3-4 urteetan edo eman den aldaketa izugarria izan da. Osa, zenbat kanta, zenbat disko entzun daitezken gaur egunean interneten zenbait plataformaren bitartez, azken aldiko aldaketa hundiena YouTuberena izan da, eta orte gutxitako kontua izan da. Osa, duela 5 urte arte, eta Gabi de la Mazaren txantxangorriaren salbuespen miresgarri eta inoiz aski eskertua zaparte, talde autoekoitzitako diskoak batzuk bat zeuden, bueno, batzuk, dozenaka batzuk, baina ez hain orokorra, hori aldatu da, ni ustez desente. Eta aldaketa horretan, hau ja dira suposizioak, ez du zerikusi aukiko bakarrik autoekoizpenerako tendentzia, azken urtetakoa, edo salmenta kanalen desagerketa fisikoa esan nahi dut, edo kontsumo ituren aldaketa. Zer ikusia omen dauka, entzun dudanez, interneteko plataforma batzuek lortu dutela, edo eskaini dietela, edo disketxeei, eta batez ere arrakasta handiko musikariek lortu dutela hortik diru pixka bat ateratzen. Eta horrek ere lagunduko zuen nonbait. Gainerakoan musikaz aparte, nik aldaketa edo evoluzio gutxi ikusi dut azkeneko 5 urtetan. Areago, iaia, 10 urte ere esango nuke. Eta horrek nire ustez badauka zerikusia faktore batekin. Askotan aipatu izan da, gare batean gehiago gaur egun baino, kultura bermatzeko eta indartzeko euskal industria, kultur industriak behar direla. Alegia, zenbat eta industria sendoagoa, orduan kultur emaitzaren kalitatea eta sendotasuna eta bar, handiagoa izango zela. Eta behintzat interneti dagokionez, nire ustez justu kontrakoa da. Zenbat eta industriago izan,
zenbat eta instituzioago, nolabait esateko, ekoizten den kultura emaitza interneten gozatu alizateko aukera are txikiagoa da. Nire ustez, beti ere, hobe dirua ematea sortzaileei eta sortzaileen handik alik eta hurbilen dauden eragilei, eta inbertsio bezala, inbertsio kakotxa artean, askoz emaitza hobeak eta ugariagoak emango ditu horrek interneten kultur edukiei buruz ari garela. Eta internet bezalako bitarteko batean, gauza oso importante badago niretzat, arriskatu beharra. Eta Confebaskek edo Eusko Jaurlaritzak besterik esango dute, baina nire ustez herri honetan gehien arriskatzen dutenak ez dira enpresarioak. Are gutxiago politikoak. Bueno, are gutxiago ez, ez dakit nor gutxiago. Beste kontu bat, lehen musikan gertatu den paradigma aldaketa hori, aipatu dut beste disziplinetan nik aldaketa gutxi ikusi dut, baina eztabaidatzekoa da ere, noraino internet plataforma egokia den, segun zer gauza partekatzeko, argitaratzeko eta abar, ezta? Adie, zuzeneko kontzertu bat, edo zuzeneko emanaldi bat, zuzenean ikusten duzunean talde bat, jotzen musika talde bat, edo dantza bat, edo berdintzait, nire uste du sensazio, esperientzia, sensoriala, kulturala, gauza bat dela. Eta nik ez dut ikusi inun interneten argitaratutako grabazio horik edo, nun esperientzia hori emulatu, simulatu, horrekin parekatu daitekenik. Adibide bat, antzerkian, arte dramak eta deja vu eta xut eta hauek, azte honetan aurkeztu dute ingo duten urrena, ez da, zaldi urtina. Hoiek, azken hamar urteetan egin dituzten antzerki obra guztiak osorik daude interneten. Osa, posible duzu, ordu terdi, pasatzea, bideo bat ikusten antzerki osoa. YouTubeen daude, eta beraz, agertzen da ikustaldien kopurua. Eta benetan parregarriak dira kopuruak, dozenaka batzuk, eta horrela bakarrik, horrean gara, oskailua ikusi dugunok, edo, ozera, zazpizenide, ez da, zazpizenide gori, ezin dut zinetxi interneten osorik egonda, 45 pertsona bakarrik ikusi duten ikantzerkia. Dakidanean, bueno, dakidanean, ez dakit kopuru zehatza, baina milaka izango direla, obra hori zuzenean ikusi dutenak antzoki batean. Beraz, hor badago beste kontu bat. Beran dutu nahiz denboran. Bigarren esparrua, direktorioak eta datu baseak, kultur edukienaz aparte, arlo hori niretzat bintzat erabiltzaile bezala importantea da. Asko erabiltzen dudalako eta estimatzen dudalako ondo funtzionatzea. Hau da, kultur sorkuntzari eta sortzaile buruzko informazioa eskaintzen dutenak. Eta horre gaur egungo egoera ikusi ezkero, esango nuke disziplina, kultur disziplina batzuk nahiko osasun honeko daudela, ez da? Honeko daudela. Musikan badok.eus dago, literaturan besteak beste, armiarma.eus, bertsolaritzan bertsozale.eus, eta bar. Azken urte, bizpairu urtetan, ikusentzunezkoen alorrean ganbara.eus ere sortu da, eta txukuna, nire gustorako, eta horrek aurrera pauso polita ekarri du. Baina gainerako disziplinetan, eman ezagun, antzerkian, arte plastikoetan, arte plastikoena da, desastre bat, baina bai antzerkian, dantzan ere, ez dago horrelako erreferentziazko direktorio edo aurkibide edo egilei edo sortzailei buruzko informazioa emango duen. Aipatu duan utxune hori nolabait betetzeko, aipatzekoa da, azken urteetan, Wikipediak eduki aldetik, bisitariez aparte eduki aldetik, ere izan duen
eman duen aurrera pauso erraldoia, eta horren olabait, ni ustez lagundu du, beste kulturaren munduan zegoen eta dagoen informazio falta hori estaltzeko pixka bat. Beraz, oro har, gusten duzue, nahiko ezkorra, bintzat, azken urteetan emandako pausoak ustez gutxi izan direla. Baina ez gaitezen aurrera begira. Hau da, 10 urte barru edo 5 urte barru, nolako izatea nahi dugun euskal kulturaren presentzia interneten. Horretan, beste parentesi txiki bat, konsultinen eta holkularitzen eta horrelakoen ingurua, nik uste dut internet sortu zenetik, kasi aspalditik, jende asko dago, esango nuke industria bat dagoela, horretatik bizitana, dedikatzen dena iragarpenak eta igarpenak egitera, etorkizunean nolako izango den internet eta nolakoak izango diren gure bizitzak. Nire esperientziatik behintzat, azken 20 urteetan, egindako iragarpen horietatik 10-etik bat edo asmatuko zuten. Gainerako guztietan utxe egin dute. Beraz, nire gomendia da, ez fidatu, gurueetaz eta ni bezalako berbalapikoetaz. Esaten digute, adibidez artifiziala dena, edo txip bat jarriko digutela garunean zeinari esker halako esperientzia transensorial izugarriak izango ditugun hemendik gutxira. Ez fidatu. Nire gomendia. Etorkizunari buruz ari garela, eta noski iraganeko eskarmentua kontutan hartuta, punto importante bat da finanziazioa. Eta finanziazioaren barruan noski diru laguntzak. Horri buruz noski asko hitz egin daiteke eta zaila da, formatu denez, azkeneko hamarkadetan, zaila izango da gure artean konforme jartzea, ez hemen gaudenon artean, ere bai, baina esan nahi dut hori har, baina honek behintzat hiru akats, niretzat pertsonalki, eta nire zut gutxitan aipatzen direnak, aipatuko nituzke, diru laguntzen orain arteko ibilbidea edo ohitura ez dakit nola esan horri buruz. Lehenengo akatsa, euskara eta kultura modu ez osasungarrian nahaztea. Esan dut, interneten kultura edukiak argitaratzeko diru laguntzak ohikoak, ikate edo hoiek deitzen direnak, hoiek euskara sailek ematen dituzte eta ez kultura sailek. Eta irakurtzen badituzue, bueno, nik aspaldian ez dut irakurri, baina dekretuak eta esaten dute euskararen presentzia sarean areagotzeko. Ez dute esaten euskal kulturaren presentzia areagotzeko. Neri bi hoien arteko kutsadura hori ia perversio bat irutzen zait. Bigarren akatsa da diru laguntza banatze dituzten deialdi horiek pentsatuta daudela batez ere proiektu berriak sustatzeko. Eta ez martxan dauden proiektuak elikatzeko. Gainera, esango nuke, gaizki ikusita dagoela, edo azpibaloratua, edo gutxietxia dagoela, elikatzearen. Eta horren ondorioa da, noski, ea zenbat, diru laguntza horiei esker abiatutako zenbat proiektu gelditu diren, desagertu diren, eta domeinoak ere ez duen funtzionatzen. Ez dut egin azterketa hori, baina nik esan nuke eraginkortasun eskasez inbertitako dirua izan dela kasu askotan. Eta hirugarren akatsa, diru laguntza horiek zuzenduta daudela batez ere, bueno, batez ere, oso neurri handi batean, elkarte, erakunde, enpresei, eta bar, eta ez sortzailei. Jarritako baldintzak diru laguntza horien dekretuetan deko garbi adierazten dute hori. Baina ez nuen gaizki, denboraz. 10 minutu, ez? 10 minutu eta 20 segundu.
Azken hamar minutuetan, segituko dut hitz egiten aurrera begira, baina dauto konkretuetan hainbeste zehatu gabe, aipatu nahi nituzke eta hori da nire horrekin bukatu nahi nuke. Hiru lerro transversal edo zehar lerro, nire ustez alarma gorriak piztu berko lituzketenak eta lehentasunez konpondu berko liratekenak. Lehenengo lerro transversala alarma gorriak piztu berko lituzkenan niretzat da sortzaileen prekarietatea. Euskal kulturaren barruan eskandaluzkoa irutzen zait euskal sortzaileen prekarietatea. Duela egun batzuk, tokatu zitzaia, eban tertulian, Euskal Herriko bertsolari txapelketa irabazi zuen batekin, bertsolaria noski, eta galdetu nion, aber zertara dedikatzen zen, oza, ogibidea zeintzuen. Ez, nik bertso saioa bakarrik, abai. Eta zenbat iru, hola, etxea. Bueno, iristen zaizu bizitzeko. Bueno, gutxi gastatu ezkero, eta alegia, 1000 eurista bat, eta erretiroari begira oso gutxi kotizatutakoa, segurazki. Nik, Susan, jornada erdiko lanagatik, bertsolari horrek, alegia, beken txapela jantzi zuen bertsolari baten doblea, irabazten dut eta ni ez nahi sortzailea. Irutzen zait, desoreka horiek eskandaluzkoak direla. Hemen, bertan, Igaz Gorka Arresek emantzuen itzaldi niretzako gogangarri bat, gai horretaz sarean duzue, euskara ala eskara puntu duzen, gomendatzen dizuet, zertarako makinak eta armintak, zuen izena. Ez dute errepikatukoan esan dakoa, baina bai gauza kurioso bat gertatu zen ere Igaz, Gorkaren aurretik Arkaitz Kanok egin zuen bere gauza txundigarri, performance, gauza aktuazioietako bat, azken aurreko manifestua, ez? Eta Gorka etorri zen ondoren, ona, eta zontzen, bueno, lehen kafe hartzen ere ginela, entzun dut, hau dena sarean jartzeko asmoa duzuela. Nik eskatzen dizuet favorez ez jartzeko. Osa, favore egin, ez jarre interneten, ze karo, gaur, Arkaitzek gaur honeako prestatu duen hori komuniko litzateke pixka zirkuitatzea, eta egun bolo egingo balitu, bueno, oso horrela, sos pixka bat aterako luke. Eta kasu hori ez dagin negoziazio horik egon txan kontua da, etzela jarri lehen momentutik osorik sarean, baizik aurrera pen bat, ez dakiz zer, dosifikatzen eta hori. Hendela, hiru bat azte edo, Arkaitzekin egon nintzen, eta galetu nena berzen bat bolo egin zituen azken aurreko manifestaren esentzian, iruz palau. Imanolek esaten dit, iru. Beraz, iru. Beraz, besteak beste, aitzen diren gauza asko, Arkaitz Kanoren manifestua espazen egun aldiz egin Euskal Herrian, aurreko amabi hilabetetan, ez da interneten kulpagatik. Prekarietatearen gaia dalata, bada esperantzari leioa irikitzeko modu bat, ematen du badagoela, eta da sortu den lanartea, lanartea.eu zen sartzen bazarete, webunean, beren burua definitzen dute Euskararen Langile Autonomoen Intersindikala bezala. Eta hor juntatu dira Euskal Kulturako sortzaile asko. Eta nik uste dut hoi egin bertzaiela kasu. Gaur egun inbertitzen da asko estrukturetan, bulegoetan, aukularietan, baina ez sortzaileengan. Eta interneti begira, zer gaur interneti buruz, aritu behar nuen, lehen esan dudana, nik garbi daukatzen bat eta diru gehiago inbertitu sortzaileengan zuzenean, kultur edukiei begira gehiago nabarituko dela interneten. Bigarren zehar lerroa nire ustez alarma gorriak pizteko modukoa da
genero arrakala edo eufemismorik gabe esateko emakumeen zapalkuntza eta gizonezko privilegioak. Uxu Alberdiri esker eta Arkaitz Zubiriri eta bere taldeari esker azken hilabeteotan ikasi dugu edo lehen genekien azgain areago ikasi dugu gauza bat dela errealitatea eta beste gauza bat dela errealitatea horretaz dugun percepzioa. Eta haiek, zan nahi dut, Xue, Arkaitz eta mintzatu dira bertsolaritzaz, baina niretzat begien biztako da literaturan, arte plastikoetan eta beste kultur disiplinetan berdintxu edo okerragoa dela egoera. Horretarako ere, balio du euskal kulturak interneten duen leioak. Hor ikusten diren aurpegiak, argazkiak, datuak eta gertuago daude errealitatetik guk gure buruan sortua duguna baino. Alde horretatik duela urte terdi edo bi urte, Gotzon Barandiaranek atera irabazi zuen edo eraman zuen Berria beka eta horren ondorio sortu zuen sortzaileak.eus webgunea, ezta. Probait euskal kultur sortzaileen katalogo moduko bat. Nik lagundu nion Gotzoni, bari, datuak bilatzen, datu base eraikitzen, datuak zurrupatzen handik eta hemendik. Eta gero datuak ukita eta sortzaile bakoitza generoz markatuta atera izan genituen estatistikak. Eta euskal kultur sorkuntza publikoan dabiltzanen 70%-a gizonezkoak gara. Bieren 3/4 bitarte. Bertsolaritzan eta literaturan 20%-aren bueltan dabil. Musikaren egoera eskandaluzkoa da, 15%-aren bueltan. 15% esan nahi du, 188 gizonezkoak direla. 188-tik 100-era, ez dago tarte handirik, ez da. Arte eszenikoan eta ikusentzunezkoetan parekatzen da gehiago, baina zehatzago begiratu ezkero eta jokalariak eta aktoreak alde batera utzi ezkero eta ikusi ezkero zenbat emakume dauden gidoi idazle, antzerki idazle, zuzendari, produktore, orduan hor ere asko aldatzen da. Nire behintzat sarean dagoen euskal kultur eskaintza edo interneten dagoen euskal kulturaren leio horrek beste filtro bat jartzeko balio izan zidan. Horea, nik batzutan egiten dut Berria hartu eta igual ez dut testurik irakurtzen, bakarrik kontatzen dut argazkietan zenbat gizon eta zenbat emakumeate. Oso, eta hori egin ezkero beste egunkari batzuekin, bua! Ja, bukatzeko, hirugarren lerro transversala, niretzat hau ere alarma gorria pizteko modukoa, da multinazionalekiko menpekotasuna. Interneteko lehen estanda liluragarri hura gertatu zenean, nire bizitzan behintzat, duela 25 urte edo 20 urte edo ez dakit. Handik ona, nik pertsonalki hartu duan zaputzik handiena, izan da orduan sortu zen demokratizaziorako esperantzaren zaputza. Eta horrek, nire ustez, zuzen-zuzen eragiten dio kultur edukien esparruari interneten, eta haien argitaratzeari, eta haien zabaltzeari. Orduan, sinistuta geunden, internet plataforma perfektua zela deszentralizaziorako. Ahulenek, boteretsuenen kontrolari, itzuri egin alizateko. Eta esperantza hura batez ere eta modu alarmantean niretzat, oso azeleratuan, azken 3-4 urteetan, desagertzen. Gaur egun, jende ia guztiak ez du esaten interneten bilatu, esatu Googleen bilatu.
eta bar, eta bar, eta bar. Amaitu txartela atera diate. Zorioneko ani, ze esateko nituenak, ordu batean gaur, maienguru bat iragarrita dago hemen, buru jabetza digitalaz, ni baino jantziagoak, adituagoak eta arituagoak direnekin, beraz, izin dadin behinkoz. Mila esker.